Gure taldearen izena kristaltanik da. Ni eneko naz. Ni eider, ni daia. Eta ni ani. Gobernetik aztola. Azalpen honaren gaitik, kristalografia diguruz. Ba, egon gara gana egiten Wikipedia gazet aldatzen. Eta sortu dugu egon jazpiko, ba, hori alde. Ba. Kalitate? Bai, bueno, logorrean prozesua guzti gomendagarria. Egia esan zientzia sokan parte hartzeak, pues onura asko ekarri dauzkuz, bai irakasleoi, baita batez be ikasleei. Alde batetik jarri direlako, ba ikerlari edo zientzilarien azalean eta prozesu horretan. Nik uste dut kontzeptu asko barneratu izan da bezala. Eta bestetik, ba bertan egunean, azoka egunean, bueno, egun proiektua defendatzea bai, ba, horrek laguntzen dugu eben telekomunikazio kompetentzia hori garatzen, ez? Gainera, bueno, suerte dugu eta saituak izan gara azoka horretan eta bueno, ba, jasotako saria udako Euskal Unitatea gatolotako formakuntza edo eta erra bizen da, eta etxolegaz. Eta, bueno, ba, guretzako ba, ikaslei eskaintzeko beste aukera bat izan da ikusteko zer egin aldan Wikipediak kasu honetan, ez, gaia hori izan delako, ba, zelako onurak ekarri aldau zen, eura be artikulua sortzeko aukera izan dabe, eta horrek be, bai arlo digitalean, baita hizkuntza arloan, ez, nik uste dut lagunduko deutziela, eta, bueno, batez be, euren motivazioa, eta ze posik, eta, ez dakit hori ditzoleke komentako dago, ez, zean ikusi dut zen ikasleak, baina, eurak ba, sentitu die eurak egindako lanak oselako fruituak ematen dauzen, ez? Eta bueno, kasu honetan sari honen bitartez izan da. Bueno, tailertxo honen helburuak xumeak zian, bai? Batetik Wikipediaren da Wikimediaren filosofia transmititzea, bai? Ez dela bakarrik edukien konsultarako gune bat, danon artean eraikitzen degun ezagutza base bat dala, eta hor beraiek ere euren aldetsua jarri dezaketela, eta gero bestetikan bai nahi genuen egin gogoeta bat, ba, Wikipedia eta zientziaren arteko erlazioa, ez da? Zientzia divulgaziorako tresna fundamentala da Wikipedia, ba, lehenbiziko konsulta iturria dalako, bai? Edozein bilaketa egiten dugunean, lehenbiziko postuen ez bada, bigarrenean Wikipediako artikulu bat agertzea igulako, eta horra jotzen dugu, beraz, konsultarako tresna importantea, baina bestaldetikan Wikipediak eguneratuta egoteko, fidagarria izateko, zientzia eta zientzilarien beharra dauka. Bai? Orduan, nolabait elkarrelak elikatzen de, eta gaur ere hori jarne genuen mai gainean. Baina indegu oso modu xumean, Wikipediari errepaso bat eman diogu, atzean dagona ikusi dugu, artikulu bat sortzeko pausuak zeintzu dian, nola ez dan lan individual bat, lan kolektibo bat dan, denon artean osatzen dugu, eta bueno, hortan haitu geha, eta bukaeran ariketa praktiko bezala, ikastolako artikulua sortu dugu, orduan, bueno, batek sarrerako atala osatu du, beste bat egin du historiaren errepasoa, sariak bildu ditu, argazkia sarduratu da beste norbait, eta hor, guzti hori artikulu baten bildu, txukun idatzi, referentzia jarri, bueno, gerora ere, lan zientifikoak aurkeztu behar dituztenean jendaurrean, jarraitu beharko ikusten pausuak. Eta, bon, ba, goiz pasa egin dugu eta oso posik egin dugu da.